Proiekturako, egunero geletan aurrek hainbeste erabiltzen dituzten animaliak erabiltzea egokia iruditu zait. Eta nire proposamena da, ba, animali hauek sailkatzea. Beraiek naturalki sailkapenak egiten dituzte eskura dituzten objektuekin eta animaliak izaten dituztenez, ba, orain guk proposatuko diegu sailkapen horiek egitea. Horretarako, ba, txartel batzuk prestatuko ditugu hainbat ezaugarriekin, eta ezaugarri horien arabera sailkapenak egitea proposatuko diegu. Badago jolas bat hori proposatzen duena, eta beraiekia ezaugarriak proposatzen dituzte, badibidez, arrautzetatik jaiotzen dien animaliak, edo arrastaka ibiltzen direnak, edo belarra jaten dutenak, eta bueno, gero txarteletan badaude animalien irudiak, ezta? Baino guk egingo ditugu txartel hoiek, landu nahi ditugun ezaugarriekin. Aproposa izango litzake adibidez txikienekin, ba, ezaugarri erresenetatik hasi eta pixkanaka, ba, beste ezaugarri batzuk sartzen edo jutea. Esate baterako, ba, zenbat hanka dituzten animali horiek, ba, lauan hanka dituzten, bi hanka dituzten, edo ez duten hankarik, mokoa duten edo ez duten mokoa, lumadunak diren edo ez, arrautzatik jaiotzen diren edo amaren sabeletik, bueno, ezaugarri pila bat, ezta? Eta horrela, ba, guk jarriko genuke. Ba, adibidez, mokoa dutenak, eta mokoa dutenak, kutxa batean, eta mokoa ez dutenak, beste kutxa batean. Eta horrela, ba, jungo ginak esartzen. Hemen adibidez, mokoa dutenak, eta beste hau ere bai. Eta beste animaliak sartuko genituzke beste kubetan. Bi ezaugarri ere erabili ditzakegu, badibidez hasieran proposatu arrautzetatik jaiotzen diren animaliak edo aukeratzea, eta gero, esatea, ba, gainea orain nahi dut animali horiek lumadunak izatea. Eta orduan, ba, jungo ginake, bi ezaugarriak betetzen dituzten animaliak aukeratuz. Beste hainbat materialiek bezala, ba, honek ere sailkapen ezberdinak egiteko aukera ematen digu, eta horregatik aproposa iruditu zait. Guk egin ditzakegu gure txartelak, guk nahi deguna lantzeko, edota esan dizueten bezala, ba, ja pres daudenak erabili. Bueno, ba, hau da dena. Mila esker.